ederki. Ba, hortxe zaudete, pentsakor, izan ere Lurben izeneko tipo ziztrin ergel mengel hori, lepotente, usobular, anker hori, zera, Olentzero. Ja, korratu dugu persona hori. Olentzero, gominazko pote hiltari hori, giar ezin puztuagoak dituenak utzi zaituzte hor. Ba, oso zaila den abaguna batean, ez? Abagune batean, izan ere, ez dago beste irteerarik. Eta plazara, arenara igoteko igogailu hartu behar duzue. Baina, zeinek jakin, ez dute den trampa bat. Zalastarren festan zegoen. Eta hori badakizue. Baina, alabearrak zera oso bide arraroak ditu, ez? Eta zuek dakizuen ez dago beste irteerarik. Tira, zer pentsatzen duzue, egoera. Baina ez pentsatu gehiagi. Xabatz da, bizkorra, harina. Ataka gaukera handirik, Atea irikita zegoen, ez da? Ez, atea, bueno, igogailua irekitzeko eman dizue giltza elektroniko moduko bat, ez? Ba hori da, giltza badaukagu, hemendik ateratzeko aukera hor dago. Bai. Segurenik trampa bat da, eta hau telebistan botatzen ari dira, Gran Hermano edo alako baten moduan, baina... Erraz, pentsa daiteke Zalastar ez dela ergela, eta urteak daramatzala negozio honetan. Baina tira, gauzak horrela, zuetariko norbait badago zaurituta. Ni. Eta jakin badakizuen non dagoen sendaketarako gela, eta piztuta utzi zenuten okerrezpanago. Joan zara, bizkor, tita batean. 5 minuturen bueltan, handituzu edo ez, zure lagunak. Andaude. Ze gaude. Bai, ez espero. Nazkatu dira nitaz. Bale, kendu zauri hori. Bale, jazta kenduta. Ongi, kabroi ziztrin horrek esan du bere erasoa prestatzen ari zela eta beste gauza batzuk zituela egiteko. Zuek ikusi nahi zintuzten, goian. Gainerakoa zuen eskuetan dago, ara iristearen ardura. Eta bere domina, bere simboloa eskuan, nahiko adierazgarria da hori, izan ere bere jukutria bat izan daiteke, jakina, antzerkiaren parte bat ere. Orduan, eta pistola bat zuen eskuetan utzita, pistola bere kontra erabiltzen zenezaketen. Baina, Euskalo, zeinek jakin holograma madarikatu bat ezote den. Gauzak horrela, inguratzen altzarete, igo gaiura. Nik uste gure aukera bakarra dara. Ni bai ez. Vale, igo gaiura aurreratzen zarete, vale, altzairu gris eta zera disdiratxu hoietan barrena jarraitzen duzu aurrera eta bihurgunean ezkerrera badakizue hor dagoena. Vale, buelta ematen duzue eta igogailu handi horren aurrean zaudete, astebururo legez, eta jakina ateratzen duzue giltza, lehenengo proba. Giltza pasatzen duzu irakurgailutik, ez? Tak. Eta, bai? Piztu dira argi batzuk, bale? Sensorean. Seinale ona. Baina momentu horretan, eta ateak ez dira irekitzen, bizkor baizik eta kosta iten zaie pixko bat irekitzea eta pentsa dezakezue ere istea ere beste horren beste kostako zaiena. Une honetan entzuten dituzue korrika pauso batzuk etorri zareten bidetik. Eta jakin behar dut zer egiten duzuen, izan ere esan bezala oraindik segundu pare bat kostako zaio irekitzea. Oraindik jeisten ari da, ez, plataforma eta ateak ez dira lehenago irekiko. Zer egiten duzue? Armak pesatu hori azteko. Eta
Bale, hor, hogei metrora edo baduzue pasabide nagusiaren bihurgunea, ez? Handik etorri zarete. Eta entzuten dituzue, klan. Izena, igogailuko botoiari azkarrago ematen jo, Erretzeko bidean, ez? Street Fightera jokatzen genuenean bezala, baina badakizue, badatozela, bai, atzean ireki da atea, eta atzera egiteko momentua da. Sartzen zarete? Geratzen zarete? Barrura. Sartzen bazarete, bat kubritzen geratu beharko litzateke. Besteak sartzeko. Baina, denbora pixka bat besterik ez geluk irabazi beharko, ez? Bizkor, 3, 2, 1, eta gertzen zaizkizue, zuek uste etzen dituzten, baina pixkat pentsatu izan ezkero, beste, gerrari batzuk, zuen kideak, gladiadoreak, nonbait haien gelak ere ireki dituzte. Tira, bide honean zaudetelaren seinale da, ez? Eta orduan, momentu batean geratzen dira harriturik bezala, eta eskuak, bakarren batek eskuak altxatzen ditu. Ez ordea Girso erraldoiak, ezpatak eskuak ditu, eta besteekin, bai ordea egiten du eskuak altxatzea, baina nola lau esku dituen, birekin amenazu mehatxo egiten du, eta beste biekin, aizu geldi, esaten die berekin datozenei. Esaten dira gu. Hortxe zaudete, Batuten gara. zuek zuen armadura jantzita, ongi armatuta, haiek ere, pasa dira jakina, armen gelatik, zuek lehenago ireki duzuen gela horretatik, eta hortxe zaudete, buruz buru, 10 metrora. Beraiek badakitegu gladiadorea garela, ez? Eta ez soldaduak. Soldaduen armadurak dauzkagu. Bueno, batek irriño bat egiten du, bale? Asteak eman dituzu elkarrekin gela berean, arraioa eta entrenatzen. Ez zarete lagunak, beti distantziak gordeta, jakin badakizue lagunak egiteak, ez duela ezer honik ekartzen. Biharamunean hil beharko baituzu elkar. Baina hortxe zaudete. Eta bai, haiek ere badakite, ies egiteko aukera abagunea ireki ez gero, ez dela luze zabalik egongo. Zenba sartzen dira igogailu horretan? Pila bat, zuek denak. Pila bat? Bai, areara sartzen diren lagun guztiak batera sartzeko haina. Lagunei begiratzen diet eta zango diogu tortzeko? Bai, ies egiteko aukera hor dagoela. Azkenen, ikusten behin laguntza barko dela. Bai. Haien nagusi den Girso hori, ez? Erdi txakur, erdi eskeleto aurpegia duen tipo erraldoi horrek, badirudi nagusiaren domin gehien dituen gladiadorea izaki, badirudi agintzen duela nolabait bestengan. Eta keinu batez egiten du, segi aurrera bizkor. Eta hitzik esan gabe, sartzen da barrura. Bale? Ongi. Denak, bagoitza iskin batean sartzen da, ez? Elkarren artean pixka bat, distantziak mantenduta. Bai, beste erdian utziko diegu. Alba da. Nire aldetu iten nola tan ies egin duten, edo nola behi ere atea irikitzaile edo zer gertatu da. Bai, gizotxoak esaten du, bai, hala izan da, ireki digute atea eta nortzen jakin gabe irten gara. Eta entrenamendu gelara joan gara lehenik. Ikusi dugu bakarren bat aurreratu zaiguna, zuek izango zineten. Ongi, zuek guk bezala helburu bakarra, xede bakarra duzue. Irtetea, armaietan gora joango zarete, ezta? Bai, noski. Hori da ies egiteko bideo bakarra, ez? Bai, behintzat aukera bat ematen du. Baina ez pentsa zalastar ez dela zain egongo.
Beste irten bidea da, zalastar hiltzea, baina ez dut uste aski izango garenik. Bueno, gara mordoxka bat, ez dut uste? Indartxu ikusten zaizue. Baina, bueno, ikusiko dugu hori, alde egiten ari garenean. Ea bidean jartzen zaigun edo ez. Girzo goian eskuinean dago beste gladiadore zera, hasi berriak aurrean ditu ala, eta pentsati dago, ez pentsako. Pentsatzen ari da, nola egin bere hurrengo mugimendua. Ez da inorretaz fido eta hildako gehien dituena da. Bestela antxe duzue zuen ezkerrean, alde batean, tiratzaile reptiliar entzutetsua. Berak errastasun ikaragarria du. Konturatu gabe zure begi tartean gezi zorroztu bat hiltzatzeko. Orduan, badakizue noraino izan daitezken, edo zenbateraino izan daitezken arriskutsuak jokalariek. Ongi, hortxe zaudete eta ematen diozue, sakatzen diozue botoiari, bum, eta hasten da igotzen, bum, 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 bum. Baina batean, kolpe batzuk sabaian, pum, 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 eta entzuten duzuen nola kolpe bat baino gehiago diren, ez? Zuetariko batek bota dezala, o bota esazue notiz. A ver, ba. Vale, Ja, denak botatzen dugu. vale. Xabik, Xaok entzuten ditu, zenbatzen ditu kolpeak, eta bai, hankabiko kolpeak dira txakun eta errena bezala, pupum, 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 eta guztira 8 zenbatzen ditu. Aha, isiltasuna, eta sabaian dauden argietako batzuk dardar egiten dute, batzuek dardar egiten dute. Bale? Bakarren batek tas estanda egiten du. Eta ikusten duzu ere, kosta egiten zaiola gora egitea, igogailuari. Batean, goian dauden lauki horietako bat, norbaitek kentzen du. Norbaitek edo zerbaitek. Mugimendu mekanikoa da, konstrukto batena alegia. Nik, pas! Salto egiten du, estanda. Eta pentsatu gabe, izaki bizidun batek egingo zukeen segundu baketeko hausnarketa hori gabe, beldurri gabe, sartzen da, salto eginez, zuen gelan edo, igogailuan. Combat tracker. Vale. Txarro. Ikusten duzu da? Ez? Bai, Ez da zer agertu. nik ireki egin dut, eskuz. Vale, zergatik ez du. Trackerrean edo... Menu. Bai, combat trackerra ikusten duzu da? Trackerra bai. Combat trackerra, bai. Ez dizkiguzu karta banatu lehendik, ez? Osa, bueno, Ez. gu gaude bakarrik. Vale, Gu zuek gaude. zaudete bakarrik. Vale, Txalo. Vale. Xao, zenbat esan duzu sartu direla? 8, ez? 8 ziren. 8 tipo. Bai, Entzun dituzu. eta arazorik gabe. Bai. Vale. Egia estan, nire gezientzako ez da... Vale. Egokiena baina. Bueno, 8, igual, 4 tipo. Claro.
Bueno, gogoratu esan dizkizudan hitzak. Nik uste 8 zirela. Vale, tira, zalastarren ikurra, banderatxoa, ongi daramatzate iltzatuta bere altairuzko safletan. Ez dituzte armak, baina armen ordez, ukabil erraldoiak dituzte. Ukabil hoiek zanpatzen baldin bazaituzte, edo gorputzaren atal bat harrapatu ezkero, txikitzen ditute. Bale? Robotak dira, eta robotak, badakizue, gogortasun paregabea dutela. Bale? Ongi. Bale? Guazen, kartak banatzera. Menu... Oraindik ez ditut banatu, ez? Eman behar diot, next round edo kartak banatzera, akzion gaz. Benirik ez diguzu eman, ez da? Ez, baina izan beharko zen dituzkete. Vale. Nik bidazkat, Nik bi dauzkat. Nik bakarra. Parti xitean egin dezakezu. Vale, bai, Jo eta orain... duten robotek, me cago en Dios. Eta... Vale, eta orain, zera, uste dut pasa ditzake dela jokalariak, alegia, gladiadoreak zuek maneiatu ditzakezuela. Horretarako, eraman behar ditut, adibidez, egingo dut proba, Loretori pasa diot reptiliarra. Iritsi zaio? Ze agertu beharko litzaiake bere fitxa edo horrego zerbait? Mugitzeko aukera. Bai, mugitzeko aukera. Mugitzeko aukera. Mugitzeko eta Ezin dut mugitu, erasoak egiteko. Ezin dut mugitu. Ezin duzu mugitu. De hecho, txau mugitu ezaket, baina reptiliarra ez. Bueno, eta Girso mugitu ezaket. A ver. Vale, a ver. Girso mugitu ezakezu eta bere konbatraka, bere armak agerian zaizkizu? Ez. Jode, ba, nik entzun dut, nik jokalaria eramaten baldin badut, errestan, Loretoren gainera. Agian kontrol sakatuta... Bai, orain... agertu zait, Girso agertu... Vale, oso ongi, banatuko ditut. Girso eta... A ver... gladiadore lehoiak emango dizkitut zuri ere. Aitxo. Ez. Bueno, Loreto, zapaiko zuloa begiratzen ari da, Vale. Eta igoko da eskaladan. Vale. Atera zaizkizu orain beste lauak, ez? Atera zait, zera fitxa bakarra. Ez dakidana da, fitxa bat, Vale. gladiadore lehoi mehan... Bai, hori, bat edo ilunak. Orain fistanek baitu besteak? Hori non ikusi behar da? Fistan. Bale, orain bai, agertu zaitu ez lehio bat. Vale. Vale. Falta zait, Girso ja jarri dugu, reptiliarretako bat. Bueno, lasai. Ui, desartu da. Ja, lasai. Vale. Eta hori, Saori. Vale? Vale, baina, ateratzen. Uste dut horiek direla denak. Gehizuenak. Vale? Ba, listo, hasta dilla borroka. Eta horretarako jarriko dugu ezin egokiagoa erizten diodan musikatxo bat.
Vale. Bana ditzagun kartak. Bueno, ja banatuta daude. Banuta, eta... Vale, Vale. nire txanda, bueno, Martilianoren txanda. Bai, horrek adibidez apuntatu dezake, txanda bat itxaron dabe. Eta destatzeak, Vale. apuntatzea gehi lau ematen du. Ez, gehi... Vale. Gehi bi, bai, gehi bi. Vale, Gehi lau buruan baldin bada. Osea, Ez hori bai, da... gehi bi, Hori da jaurtiketa bai. apuntatua. Ez, Bai, Bata da gehi bi. apuntatua eta bestea jaurtiketa apuntatua. Gehi bi. Errobot bati... A ver, zer da, arkuarekin. Zituzten, dadua botatzen konbatetik. Konbat... Zuk bota behar duzu zure fitxatik. Baina, claro, horren kasuan... Ai... Ez dizu uzten, Ez. Ez da guarrietan bai, xutin... Abarreko dadua bai. Baina gero konbaten... Joder. Konbaten, botasazu fitxatik. Uzten baldin baizu. Ez, baina bakarrik dadua botatzen. Baina ondo dago, ez dira... Vale, vale. Ez dira komodinak. Ez dira komodinak. Zauri batekin, ja, badoaz. Ongi, eman duzu. Vale. Ez dakit nori eman diozun. Bueno, ez duzu seinalatu, berdin du, edo bai. Ez duzu bota... Konbatrakerrean. Edo, bueno, ez du konbatrakerrean. Mapan bertan ez duzula bota errobotaren gainean, ez? Saiatu naiz, baina, bueno, irudi ditula harrapatu. Vale, bueno, orain bota mina. Mina, zebat izango zen? A ver... Seiko bi. Vale, bi aldiz bota beharko dut seiko dado bat, zituzten konbatetik. Vale, bueno, nahi baduzu nik botatzen dut, vale? Vale. Vale, horrela azkarrago. 12-aren gainean. Vale. Eta seiken utzi du. Vale. Urrengoa. Gizotxoak. Gizotxoak badu... Nola, Loreto, ez? Loreto, bai. Hemen, markatzen du gizotxoa. Gladiadora eta gero Loreto. Trakerrean horrek. Ez que gizotxoa igual tapat, ezin dugu ikusi. Ez? Horrein bai. Vale, barkatu. Bai, egia da ez dela ikusten. Biotzak lehenago da. Hor bai, Diamantea baino. Vale, noren ardurapean dago? Edo hau ez dut jarri. Inorrek ez daka. Vale, saurentzat. Vale. Venga, a ver, Vale, urbildungo da. Ezin dut mutu. Vale. Mugitu duzu? Ezin dut mutu. Markatzen dut zure eskuetan dagoena. Bai, atera zait, baina zagin zerratik ezin dut. Vale, kakazarra, goen honek atzeratuko gintuela. Bueno, nik urbildu dut, gertuen dagoenari, ez? Aio da. Urbilduko zaio. Vale, horrek, zera, ezpata motza, ala... Ezpata motzarekin. Vale. Ezpata motza ateratzen, bueno, berez ja aterata zuen ezpata, ez? Baina gizotxoak gogoan izan, atera nahi balin badu beste arma bat, ez duela kenbi
kenbiko penalizaziorik izango, oso bizkorra baita. Vale? Vale. Ba, ongi, berak gizotxoak zera ditu, jaurti gailuak, diska, putar diskak eta ezpata, vale? Vale, ba, orain ezpatarekin. Ba, bost. Eta ematen dio, kontua da, ikusi behar dugu minak zenbateko mina egiten dio. Enterrez. Ez errez. Vale, urrengoa, Nahi Loreto. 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 Vale, nik behiratu nahi dut, aber, goiko zulo hori, zera, pasatu dezakegun. Osa, ber, Vale. ze moduz dagoen salto Vale. egiteko. Ba, esan daiteke, beharko zenukeela nonbaiten oina jarri salto egin aurretik. Vale, Bestela, adibidez, robot baten gainean oina jarriko banu eta goraka. ba bai, saia zintezke. Eta agian orgoitikan abantaia izango dut. Robotak atatzeko edo agian ez. Vale, saiatu. Ea, ez dago beste zer orgoran. Bueno, Vale, bueno, haizu, zaila da, egin nahi duzun jauzia, baina, tira, saia zaitezke, jakina, zaintasun bat jarri beharko diogu. Kenbi, vale. Climbing, ez da? bai. Bueno, eske lehendabizi salto bada, vale, bost. Salto egiten duzun momentuan, bertan, justo heltzen zara, goiko zuloaren ertzean eskuak bermatzera. Jo, jartzen dituzu hor, bale? Ados. Eta zintzilik edo geratzen zara. Mugitu dezakezu hauen gainean jarri. Bale? Agur eta hore, Loreto. Bale. Bai. Justiz. Bale. Noren txanda da? Itxar. Bale. 10. txanda da. Hor, 12, 11, 13 eta 10 dituzue. 9. Esan dizuet, txakun moduan egin dutela salto hankabikoak dira eta pupum, pupum, horrela sortzi aldiz entzuna zenutela. Eta ikusten duzu, bueno, ikusi baino, sentitzen duzu nola 200 kiloko mailu batek eskua zanpatzen dizu. Kraks! Eta entzuten dituzu zure atzak nola desegiten diren. Zure eskuko atzak birrinduta geratu dira. Eta saiatu nahi baldin baduzu. Bestearekin bermatzen edo ertzak, egintzazu indar jaurtiketa bat. Edo bestela lurrera erori. A ver, horinik. Bai. Indarra, strength. Bueno. Vale. Vale, urrengoa. Vale, esku bakarra geratzen zaizu. 10. txanda da. Baina hori behan dago, ez da? Bai, 10. behan da. Bere oinetan erori zara, ez? Eta, egiten duena da, bere eskuineko eskuaz, edo mailuaz, bueno, zulo bat egin nahi du hor, zu zauden lekuan, sabelean bertan, zanpatado nahi zaitu, gogo honez. A ber, 10. ez da. Fight. Vale, D6 jartzen du, baina, izan barko zuke, txaron aldatu nion. Eta, ez, zagatik atatzen da.
Bale, ez ongi dago. Bale, ba... Ia hortitzen du. 4. Eta ez du kargatzen. Nik uste izan dara, Trampa. zagin Loreton gainean. Ez du hartzen? Edo... Bai, nik bota dut Loretoren gainean. Eta Eta ez du hartu. A ber, botatzen du barriz. Joi, ba, ez du hartzen, ez da gitarratik. A ber, combat trackerren. Hori, bai. Ez. Joder, bai, hortik eta polita zen. Bai. Bueno, Bai, bai. izu, ez dakit erratik ez duen hartzen. Bueno, lehenengo hartuko dugu, bai? Eta piurritu egiten zara alde batera, eta saiesten duzu kolpea, jakina. Mhm. Orain, 11. 11. ere behan dago, eta errepikatu nahi du. Errepikatzen du, ea honek asmatzen duen. Eta ez du markatzen, Itxan, jarriko dut alde batean, momentu bat. Bueno, parada hasi daukat. Eta ez da ere. Joder, ba, ez dakit. Baina dakizu zergatik jarri diazunean zera reptilianoaren ikurra Bai. jarri duzu nere token bezala. Eta orduan nik uste dut hor dagoen Loreto Reynolds tokena ez naizela ni. Uste dut. Joder, ba, hori konpondu beharko genuke. Bai, osa hori niri Loretoren tokena agertzen zait reptilianoa dela. Ja, ba, orduan, hor dago auzia. Bueno, ba, ez, denbora ez galdu, eta bestean izango da Loreto. Ez, Loreto aldituko zen token gabe. Ah. Suposatzen dut. Vale, bueno, ba, honek ere utxe egiten du. Vale? 12. txanda. Vale? Atera da. Atera da. Eta horrek ere, ba... Bueno, horrek aurrean duen gizotxoa erasotuko du. Vale? Fighting. Zerrez? Ez errez, eta honetan gertatzen da berdin. Zuei pasatzeagatik, zer bota beharko nuke zuenaren gainera? Ez du zentzurik horrek. Bueno, dena den ez dio ematen. Bai. Vale, ba, ez dio ematen. 13. Ba, Loreto dauka aurrez aurre, nola ez? Batekoa, vale, perfect. Errobot Graziar 14. 14. ere salto egiten du zuzenean. Vale? Eta salto egiteaz batera, ba, erasoa egiten dio. Erasoa... Ez du hartzen, zuei pasada izudanetik. Hala, zenbat gizzo daude hemen da, hosti. Vale. Girzo ez da agertzen. Zera, iniziala. Eske... Ez dut ikusten. Kendu dut, eske, jo, hemen... Egin dudana da, sartu ditut bi aldiz,
sartu ditut bi aldiz etxaiak eta lagunak. Vale. Vale, 14. Utxo egin du baita, Vale, vale, Boskoarekin. vale, hori da, vale. 15. 15. Ez dago hemen behan, salto egiten du. Eta, lehoiaren kontra egiten du, borroka. Bikoa, ez da. Huts. 16. Azkenekoa. Azkena, salto egiten du, eta erasoa egiten dio Fistani. Vale. Batekoa, Huts. bale? Zabiltza oso fin hauek. Ez? Ez, Girsorena da. Girsok, zera bi gauza ditu. Bere ondotik inor mugitzen baldin bada, berak du eraso extra bat, doako erasoa, gehi bere ondotik inor mugitzen baldin bada ere, beste erasoa. Bale, eta frenesi hori dauka, ez da? Bai, hori da, frenesi da, hori, doako erasoa, baina kenbirekin. Hori, Osea, bi damenetik eraso. pagatzen bazaizkit, ez? Bale. Egingo duena da, Eraso normal bat, edo bikoitza bi ezpata ditu, bale. eta gero extra bat kenbirekin. Izan ere, hor talde gladiadore guztien artean, bera da maisua, alegia maila gorenekoa. Bale, jarriko nintzateke, orain ezin dut mugitu ezagin Bai. zergatik. Jarriko nintzateke gizotxo eta lehoi Vale. denon artean, eta horrela, Vale, erdian dagoena birrinduko dut. vale, zuk ezin duzu bota, ez? Esan dugu. Edo bai. A ber, nik botako dut. Sure. Zamagarren hori, 11. Bueno, 11 ez dut ikusten, baina botako dut. Ez duzu ikusten? Horrela. A ber. Ez da bil. Ez da gizatik ez da bien. Baina, bueno, 12 bat botako dut, ez? 12 dauka, Bai. botako dut horrela. 6. Seikoak bai. Bai. Eta orain, mina ere ez dakit botako duen. Ez du botako. Ez du botako orduan 10 bat. Edo best... Ez botatzen dut nik, eta listo. Botazu. Bai, bale, askoz ere azkarrago. Bale, hori esku batekin. Bale, Txugons. Orain kontatu du. Vale. Vale, ez da komodina, orduan beste erasoak hau txikitzen duzu. Beste erasoak egin ditzakezu ondoko, Vale, hori ingo dut. Edo hori da gaitasun berezi bat. Ez, principioz. Vale, orduan egin. Bueno, bai, ez dago arazorik. Osea, ez da berdinari da bi eraso egitea. Vale, oraingoan izango litzateke Kenbira. bigarren erasoak kenbi, baina nola inguratuta zauden, ken bat. Vale. Osea, ondokoak zero normal. Gehi bat ematen dit. Bai, Bueno, bai. lehen ez dut aplikatu gehi edo keen, besterik gabe gota dut. Ja, vale. Baina, bueno, berdin du. Vale, baiken bat izango zen gizotxoa dagoelako. Bai. Bueno, Geratzen da horretan. Eta gero izango zu beste eraso extra bat. Vale, 12ari joko diot, vale? Eta Bai, gero si eso, vale. bestearekin, Vale. hoien hortan dago. Vale. Vale, botako dut 12koa. Ken batera, bederatik bat, pues, sí, marko luke. Eta mina zuk bota, mesedez? Bai.
Ah, vale, eske dira red only. Zer esan nahi du horrek? Daukatela... Hola, me cago en la mar. Benetan? Bai. Bateko? Vale, orain baduzu eraso extra bat, kenbirekin. Bai, Baina, baina nola ondoan duzun bat, ba, ken bat. bai. Vale, ba, Jarri duzuz botako ken dut, bat, egingo jarri. zen erasoa. Un gizotxoaren ondokari, Ken bat. Ez. Ui, Loreto, bueno, claro, Loreto bota du. Vale, ba, ez, izan ere bost dute, baina ken bat denez, lau. Bai. Vale, vale, egin dezakezu, osea, kenbirekin beste bat egin zenezake. Azken batean, honek eraso, osea, bi beso ditu, esan nahi dut. Ah, vale, beste bat egin dezaket? Ah, pues botako dut. Izango litzateke ken lau. Ken Laura. Bueno, edo ken hiru, gizotxoa hor dugulako, ken hiru. Vale, pues Hau, amabi bai. hori errepikatu beharko litzateke. Vale, Osea, hogeita... Hiru. Hogei. bai. Gorakada. Ba, orduan, botatzuzu gorakadarekin, eta girsok, bale, zenbat? 10. Bale, ba, uste duzu zora biatuta. Ba, hor sartu da Girso bere ezpatakin nola, zera, aragia birrintzeko makina bezala, eta bat txikitu du eta bestea hor utzi du erdi-erdi. Bale? Urrengoa. Rongo lehoiak dira. Lehoiak noren esku daude? Ja, esku, uste dut, ez? Kat, Bai. Baina ez dakit, lauak ez dut uste, ez? Bai, Bentsat edo, bueno, ireki didazu leno. bai, uste dut denak beraren Bueno, eskuetan daudela, jokalari beraren eskuetan. Vale, bueno, mugitzeko ere aukerarik ez du ematen, así que, bueno, ezin dugu. bai. Ez, orduan, Baina, bueno, kakazarra. bai, baina, bueno, hemen litzake, Bi baten Ama. kontra. bai, 15 daudenak, hori da bi hoiek. Bai, bi horiek. Ba, bueno, nik botako dut zuzenean. Ados. Vale, ba... bi. Honek... Ups, Denak markatzen ditu. Vale, bai, hori da. Vale, ba... Fighting. Eta gehi bat izan beharko litzate. 4 gehi bat, 5. Ba, justu. Parri botatzen, bai. Ongi, ba, mina. Ba, ez dio ematen, bale? Orain, laugarrenaren, edo... Bai, hori da, nabarren izango zen. Hau da bota duena. Bai, eta bestea bota du... Ba, lehenengoak ez du bota. Bale, honek ez du bota. Ba, zein falta da? hau da... Amagi garen aurka, igual. Gorrutien dagoena. Ez, 4, 3, 12. Ez, ba, hau ez dakit nondik agertu den. Hori onera, ez? Ona mugituko zen. Bai, baina ez dakit hori den. Hori da, bat, bueno, ezer jartzen duzuna. Vale. Bueno, ba... Ez baina, bat hori 12. kontra. Bat, bale. 12. nonda... bale. Hori da. Bale, Kotxe. bale. Bi. 0.
Vale, honek bota du lehen. Orain, Hirugarrena, igual fistaren laguntzea. Bai, Hemen? Amalogarrenaren kontra. Ez, Vale. baina sartu hor. Korren Bidea. negro. Hemen? Hor, perfecto. Vale. Vale. Ezer. Eta azkena? Azkena zein da? Azena, Laugarrena. amabosgarren. Vale. Vale, ba hor, gehi bi emango genioke. Gehi bi, bi lagun dituelako. Zazpi, gehi bi bederatzi. Bai, horreko, Eta... Goraka batekin. Bai, justo. Jarden zagon, itxaron. Hala, bota du. Gehi seikoa. denera mairu izango da. Bai, orduan, bale, oraindik ez da usten du seiken. Vale. Ai ba, ez jarri diot beharren zenari. Itxaron. Vale, 15. Seik. Vale. Ez, 15. jarri diot. Vale, ongi. Urrengoa. 18 izango da. Gizotxa. Ez? Egin du, ez? Edo... Bialistako. Faltatzen... Gizotxoa, falta zen, ez? Eta xauta fistan. Bai. Gizotxa. Desartu arazi duzu gizotxoa. Ez, Vale. Barkatu. Vale, eske hemen ditut... Vale. Inoiz... Ez, zera gertatu. Gizotxo daude. Bai, bakizu zer gertatu den hemen. Sartu dudala borroka konbatrakerrean 2 aldiz. Horregatik dago zirimula erraldoi bat hemen. Kaguen sos. Ba, gizotxo auken du, ez? Horretak ez da. Hoi da. Orduan xau eta fistan. Bai, errobotak entzen ari naiz. Sobran direnak edo. Vale. Orduan orain Shaoren txanda, ez? Hoi da. Shaoren txanda. Honean mugituko naiz, Loretori laguntzea. Bai, mesedez. Eta... Hautzen bagarna da. Amairu garena. Bueno, zela... Mapa motako dut. Zaita. Kutsa. Zenbat? Galdu du. Vale. Fistanek. Eta nik 14. erasotzen diot. Vale. Gaina motata. Ez errez. Vale, ez errez. Bueno, ba, listo denek, ez? Bai. Bueno, Vale, daukate. komodina, lebientzat. Ba... A ver... Ba, erasoko dio 12. Zan ere hau zein da? Bat, Bat amabienen kontra.
Bai, Hori da. bale, 12 kontra, oso ongi. Ba, nik egingo. Lau. Ba, ez. Sei, Gehibirekin, bai. Ja. Bai, Orduan, Jokera bai, dauka. bai. erasoan, Sabatxu herrian, aliatu bati jokerra tokatzen bazaio, zera, beni bat irabazten duzu. 15. Zauria. Zauria eta akabatzen duzu. Kalera. Vale. Ongi. Bai, beste izango zen, bigarrena, Bigarrena. amabostaren. Vale, ba... Vale. 6. Gehibi, honek, claro, eske komodina da guztientzat. Claro, Bai. talde osoa da botatzen du. Vale, ba, venga. Sei. Ez, uzten du zorabiatuta. Baina, ahi ba, jo, eman dion, vale. Bere gainean, bai. Vale, ba... Seiken dagoenez, zauri bada. Bera No, xeiken amigo. bat zegoen eta berri xeiken egiten badio, bai, zauri bat pasatzen zaio. Eta komodina ez denez, ba akabo ere. Eso, inspiratuak gaude, orain. Bai, Hobeto. Zer, hauek basati hutsa dira. Vale, hor odola agertzen da, baina berez, zera, Olioa. olio mota bat, ez? Izan behar du. Alma olioa. Hori da. Vale, ba beste batek, Hau 14. aurka. zein da, Hau dago, irua, Bai, fistanekin da Bai, bai. horrekin. Lau, gehibi, ba, ematen dio, jakina, denek botatzen dutelako komodinarekin. Seiken. Vale. Urrengoa. Azkeneko lehoia, Ba, 10. aurka. Hor Loreto Bai. Tonton, bai, hau da laugarrena, ez? Bai, bai. ongi. Hor. Lau gehibi, 6. Ba, bai. Joker hori, oparitxo bat izan. Bai. Primeran etorri zaigu. Voila. 12, seiken. Toma ja. Eskerrak gehibi duten errekuperatzeko. Vale. Urrengoa. Gladiadore jaioa. Vale. Takit, 13. aurka. Vale, ba, mugitzen dut Zupileak. pixka bat, eta botako dut Oida. shooting. Vale, ba, gorakada batekin. Txar. Zenbat? Ba, 8. Gehitu beharko ez dio gehitu honek ja ez du komodina. Vale, ba, ez dio ematen. Baina, uzten du ez dio eman, besterik gabe. Vale? Vale, ba, urrengoa. Noren txanda da? Hau, 18. prinsipioz ez, baina ez dago. 18 hau da errepikatuta dauna. Vale. Vale. Ba, eskartzen dizu. Vale. Girso.
Girso maitxua. Bueno, ni berez hor goian nago, orduan ez dut enbarazu. Ez zu lurrean zaude. Geratu zara zintzilik egia da. Bai, beste eskuarekin. Baina gero hori zara lurrera, ez? Ez uste, Ba, ez dakitzen mugitzen. Ez, bale, hor geratu zara, bale, zintzilik, bez, zure esku on bakarrarekin. Bai. Ba, osea, Loretok ez badun baratzurik egiten, suposatzen dut Girso sartuko zela bi hoien erdian, ez? Bueno, Eta... bai, egia da. Bale? Eta orduan erasoa egiten du. Eta eraso egingo dio... Lehenengo, eskubiko lehoiarekin. Bale. Amarrari. Bale. Girsoren erasoatzuk ere inbarko dituzu. Bai, eta gainera, kasu honetan gehi bat izango litzateke. 4 gehi bat 5, justo, ematen dio, eta... Lau, ba ez dio ematen. Orain beste eskuarekin, kenbi. Baina bestea dagoenez ken bat, ez? Bai, ken bat, hori. Ken bat. Berari, ez? Bai. 3. Ez errez. Jude. Galtzen du. Vale. Honek badu eraso extra bat kenbirekin. Bai, beste bat. Vale, kenbi. Bueno, ken bat ondoan zera duzulako laguna. 2, ez errez. Eta bestea izango litzateke kenbi, osea, ken 3. Oiga. Short. Ematen dio. Eskerrak. Ez du eta... A ber. Ez dio ematen. Bederatzi duelako. Oso gogorrak dira. Ongi soldatutakoak. Gladiadore... 8. Bai, Urbil nengo da, ez? Amairu Bai, sartzen da hemen, adibidez. Oiga, oiga. Venga. Gehiru, Bai, ez gehibi izango litzateke. Gehibi. Lehoia, gehibi buruan dituelako. Hori, utxe egiten du. Fistan? Bale, lehenago zela eraso egiten diat. Mala hau da, bai, mala bali. Aberrontan, ematen dira. Bai. Bale, eta mina... 6. Ba ez. Zerrez. Eso. Bale. Non daude lehoiak? Orain, 9. Hala, 9. ez da ikusten. Igual, saltatu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 falta dira. Bai, bat goian gelditu da. Bai, goian daudelako, bale, egia da. Eta bestea bota duzu, baina mugitu duzu... Berri bat atera beharrean mugitu duzu, ja bazegoen bat uste dut horrego zerbait. Bale. Osea, behan fitxa falta da. Bai, bale. Ba, hau, jeitsiko da. Eta besteak, bueno, besterik gabe, honek zuzenean, jeitsi eta Girso, txikitu nahi du. Hori, txikitu ezatera. Loretorentzako hobeto. 3, kakazarra.
Hamargarrena, hori bai, hor dago. Eta Girso txikitu nahi du, saiatzen da. 3. Orain zein da, 13garrena. Vale. 13garrenak ere. Zera, gehien lehiatzen denari. Asmatu nahi dio. Hala, batekoa, gastatuko dut beni bat, venga. Hiru, ke ba. Ez errez. Vale, ba, hurrengoa. Irekin... 14garrena da goian dagoena. Bai. Bai. Ez, Irekin ez, dagoena. izterekin da. Ah, bai, vale. Ba, venga. 3, ez errez. Bea, beste beni bat. Bost, ke ba, ez tanda egiten ez badute. Bai. Fistango gorra da, Bueno, Aurreztu dirudi. vale. Zeiken, vale? Hamasei garrena ere gora dago. Bai, bai. 16garrena da azkena, 8 ziren. Vale. Baina, ez dakit, 16garrena goian baldin badago, nola egon ziteken Ja. zeiken. Orduan, bueno, hori ez dut kontuan hartzen. Asteak nalen jeitsi da, eta induzuna da mugitu, behan Ja. zegoen robot bat, olako zerbait, Ja. zeo zer raro. Vale, bueno, hori goian dago, eta, bueno, ba, Loretori ematen dio buruan. Ez, ba, A ver. Txalo, Loreto goian dago. baina buruan bada, agia ba. Zailtasunak izan baditu. Jo, ez dut ikusten. Loreto, Ba, trackerrean. Loreto hile, zera, hola, panterilla, Txar. fusiko mugitzen eta espistatu. Loreto zergatik ez dago hor. Loreto azkena. Ez dut ikusten. Diteko kendu duzu. Bai, uste dut Girso mugitzerako edo. Bai, gainean jarri dudanean uste nuen horbean zegoela. Horra noa. Ui, ez du jarri. Jarri barko dut nik, ez? Bai. Baina Loretoren ikurra esan dizute reptilianoa naizela orain. Claro. Joder. Nik orain Loretoren ikurrazet ikusten. Baina Combat Ba. Trackera. Eta zergatik ez dit aldatzen tokena? Claro. Mira. Claro, jarri dut Loreto, baina horrez Loreto Girso da. Ja. Ba, hau gertatzen ari da desastre bat. Bueno, borratuko dut. Zera, tokenetan neria baduzu jarri eta jazta dakigu neria dela, Osa, Bai, baina... Ya está. Eta orain... ez besterik gabe horrela egin da. Ya está. Orain ikusten. Ni jarri dut. Vale. Ez, bueno, ba... Loretoren txanda. Hemen dago, Ba, ni hortik nabil, zintzilik, goian, bueno, jartzazu goian eta listo. Vale. Vale, nire txanda da ez? Neri... Ez, eraso egin nahi zizun, 16garrenak, baina kale egin du. gutxe egin du, bai. Orduan txau. 16garrena goian dago, vale? Vale. Sao. Vale, ba... Berdinari. Ez errez. Ez? Loreto. Loreto dauka hemen. Zatuko ditzaidakena da,
zea gora igo, oza, nagoen posiziotik ez, dominada moduko batein gora igo, eta alba dut robota bera bota. Arko balitz, ez dakit, Bai, gutxinez igo. Eta bai, gero, egin alegina, alegia indarra, Vale, igotzeko, edo, bai, igotzeko. vale. Vale, tira, esku bakar batez igotzea ez da erraza. Orduan egokia izango zen kenbirekin egitea, ez? Orduan ez duzu lortzen. Vale, venga, benia gastatu Vale. Gelditzen zaidan. Kenbi, Eta, zera botako, kenbi bota behar dut, venga. bai. Kaka. Bi beni gehiago ematen dizkizut. Partida hasieran esan baitizuet kargatuta zinetela. Vale, kargatu Vale. gainera. Vale. Vale. Bota beni Ba- pare bat. Bai, a ver. Vale, venga, saiatu naiz beste beni bat gastatu. Eske bestela oso gaizki geldituko naiz, la hostia. Vale, igotzen zara gora. Vale, bai. Jarriko dugu hemen iskin batean, Vale. 16garrenaren parean, eta 16garrena hor jarriko du. 16garrena... Bueno, jendeak ikusi du nola saiatu nahi zen esku bakarrarekin domina da egiten. Momentu baten, mina zaztuta eskutxarra jarri dut eta holako kalambre moduko bat etorri zait eta ia, publiko guztiak ere buruan entzuten da, egiten. Vale? Publikoa dagoen, baina nik entzun dut, nanak eskua ahora eraman, zea tapatzen. Baina azkenean, ukondoa jarri eta lortu dut gora egotea, eta nik ikusi dut robot puska hori. Vale, bai. Gizotxoak lehendabiziko erasoan. Bai, jokerrarekin. Apa gizotxo. Venga, aurrez aurre duena. Gehi bi, zenbat? Lau. Ematen dio? Bai, Bai. gehi bat. Bai. Vale, ematen dio. Bai, damage. Vale, akabatzen duzu hau ere. Vale, ongi. Bai, Hala, zein kendu dut orain. Ez. Girizo ustez kendu ez da. Bai, kendu dut, ezkerrean zegoen reptilianoa. Eta Girso ere desagertu da. Jo. Girso, hemen dago Girso bat. Vale, Girso hor erdian. Bai. Vale. Gladiadore jaioaren txanda izan da eta hildu. Errobota, 9. Vale? 9. Ez dute bakar bat ere hilko. Girsori ematen dio. 5. Eba. Ja, esto... Bi beni geratzen zaizkit. Gastatuko dut. Zazpi. Hau igual bai, ez da. A ver. Zein da robot bederatzen? Sortzi du. Beratzi erdian dago nagoran. Vale, urrengoak, 10. Saori, zera, lehoiari egiten dio eraso.
Eta ingo du eraso kenbirekin bi eraso ingo dituelako. Ukabil bakoitzarekin. Vale. Vale, 7 kenbi 5. Eta... Gogoak zortziak eta. Ja. Vale. Ba, ez errez. Bestearekin kenbi. Bai, 8 dute. 14, vale. Kenbirekin. 9. Kenbi. 7. Kakatarra, venga, azkeneko benia. Xautu beniak. Listo, ez errez. Hala. 13. Hau, Ameriu garrana uste, ben jartzen du. Bai, akabatu dugu. Bai. 14. Birekin. Hor, fistanekin. Mano. Buruz buru, ez gara jotzen, ez gara ikutzen. Batekoa. Oira, 0. eskatzen gara, oso poki gaude. 16. Loretoren kontra. Ez zerren. Ahí va. Bederatzi. Orain bai, Bai. Vale. Hau para Loreto. Bakarrik zaude hor goran, Bai. Saiatuta ere ez gara igoko igual. A ver. Bandigatzea. Tipo akabatu baino bera botatzen saiatuko naiz, Ze bai, posiblea Loreto robotoriola eskutxe ziltzea. 10, shaken. Shaken, Ba... Apli... Horrengoa. Xao. Vale. Topitzen izanea. Eta... A ver... Joizko, pagat, Fistanen. Hemen, atake bortitzaren edo nola Bai, gehi bi. Erasoan eta minan. Bai. Eta gero kenbi zure... Vale, saiatu egin eraso bortitz Ba, batekin. ongi. Hau... Ba, jartizut gehi bi, ja. Bueno, jarri dut, nik... Bai, bale. Bai. Lau, luzatzen ari zaigu, jotzen dudan. Vale, venga. Joan dadila, torrian lekutik. Bai, gaibia ere, gabe ere. Ona, Hala. Bueno, bai. txikitu. Zauri, nik uste dut inspirazio falta zeukan fistanek. Bai, eraso bortitzarekin berotu da. Eta ongi gainera. Vale. Hurrengoa. Loreto. Botatzen du automatikoki. Eta jarraitzen du. Bueno, vale. Ba, gastatu benia. Bai, gastatu gut benia, zurradiotik ateratzeko Eta erasoa egiteko. Eta, bai. Egin edo gana da, zera, bota. Bultzatu edo... Bai, ba... Bueno, bultzazazu, baina bere indarraren kontrako jaurtiketa izango da. Venga. Vale, ez, orduan egingo duena da, defensa oso indar handia daukala uste bauzu, defentsa oso egingo dut jazta. Orduan defentsa da, gero gehi bi paradan, ez? Bai. Bai. Vale, ba... barkatu, gladiadore lehoia. Zein dugu hau.
Vale. Hiru, lau, vale. Hau, hemen dagoena, bai markatu. Vale, horrek, hor goian bertan duenari erasoko dio. Mhm. Bikoa, ez erraz. Honek, hau zein da. Bigarrenak ere, pues, egingo du kasu honetan gehi bi. Aldamenean beste bi dituelako. Vale? Ba... Zenbat ematen dio. Eta ez dio zer egiten. Honek ere, zera, ez du bere aukera galdu nahi eta inguratzen zaio. 10. Bai, gehienez izan daiteke gehi 3 edo gehi 4 uste dut. Eta hemen, gehi 2. Batez ere bestearekin dagoela. Gehi 2. Vale. 4. Gehi 2, ematen dio. Damage. 7, ez dio. Vale. Ongi, zeinena da? Vale. Azkeneko gladiadorea, bai. 4. Horrek ere, venga. Kolpe batez eta gehi, kasu honetan ere gehi 3, kasu honetan gehi 3. Itxaron uste bota duela, baina orain. Zazpi. Gehi 3 ematen dio. Horrakala batekin. Bai. Abase. Vale. Zergatik jartzen du mis, galdut. Ez, vale. Zamarru desta. Vale. Txikitu du. Argi dago erraz menderatzen ari zaretela. Gearsoren kolpeak amaitu dezake ere. Azkenean. A ber. Gearsok. Ezkerreko eskuaz. Bat. Gehi 6 zergatik. Hain gehi bi. Ez nik eman dio nahi gabe, vale. Eman dio eta nola eten jartzen, bueno. Vale, ez dio ematen lehenengo erasoan. Bigarrenak, kenbi, geratzen da ez errezean, gero inguruan dituelako beste bi. Zazpi, berriz markatuta geratu da efektua edo. Ez, zazpi, bale. Baten dio, baina zergatik gehi 3? Jangina, jartzen du. Taldekideen. Bale, taldekideak. Baina hori ja gehitu di. Ez, bale, ematen dio, bale? Hori berak egiten du. Bai, bale, otanak. Osa, dadoan 7 gehi 3. Voila. Shaken. Pilla baino nada. Vale. Noren txanda da? Fistan. Fistanena. Zergatik ez du markadorea bere parean? Orain. Vale.
ba, hurbil zaitezke lasai askoan. Loreto ez dago xiken, Por cierto. Baina hemen Vale. erasotzeko ez dakit. Pagatu dut lehen. Nondik, Bai, hemendik egia. edo nondik jongardan. Bai, gurutatu zaitezke hor paretik. Vale, Eta gehi hiru. Vale, botako dio. Ara nik fijatu naiz, uste dut gehiago berak automatikoki orain ez didala egingo. Bai, bale. Bai, Kolorengatik, bai. Egi, jartzen dut gehiago normal bat. Bai, probazazu. Vale. Zela ingo duguken. With race. Ja, bai, ez du gehiago. Bai. Venga. Noski bi, vale, ba, jotzen diot. Ba, doa. Bueno. Ez da egitzen egingo dio, bai. Bai. Orain bai. Hala, Vale. ba, garbitu dugu, beko pixua. Eta Loreto ezakit talde egin duenez, Bueno, hortik. Ez goian ari dira borrokatzen. Hori nik ezat ikusten. Txapa jarri berriz eta gora karaba, Vale, ba... Orain, seigarrenaren txanda da. Batekoa. Girzo oso pisutsua da eta saiatzen da hala ere igotzen. Saltoa ematen du, bueno, berak salto txikiagoa egin behar du, 2 metroko garaiera duelako, eta botako du, strange. Batekoa, ez, irristatzen da. Gladiadorea. Gizotxoa. Gizotxoak salto egiten du ere. Eta huts egiten du. Loreto. Bueno. Ba, venga. Etorri hona bera. Ezpata badokat, ez da? Bai. Ezpata badu. Baina bota behar duzu kenbirekin beste eskuinekoa birrinduta baituzu. Vale. Bueno, ba, mugituko naiz eta salto egin gut beraka. Oroitu gehi bi hori daukadala, ez dut beste ekintzarik egingo, bakarrik mugitu, eta printzipioz defentsa badut. Vale, orduan, baina erasoa hori. egiten dizu, baina kenbirekin. Bueno, nire defentsa gehi bida, bai. Bai, hori, defentsa gehi... Osea, 8 pasagarru barri egiten. Vale. Osea, bera noa baina defendatuz. Vale, ea aurkitzen. Bostekoa huts egiten du. Vale? Bai, eta nire... Vale. Gladiadoreak itxaron egiten du. Vale? Nire esaten dut. Bai. Goian beste bat dago. Denek itxaroten dute, ez? Tarte bat egiten diozue hor. Badakizue segituan datorrela. Zerradilla... Nire izigoko bizta. Zakit urrutitik, gidatzen dituzten edo, baina badirudi haien ungizatea ez dutela asko maite. Bueno, itxaroten duzue, ez? Atzeraten duzue zuen erasoa, bera erdian sartu arte. Eta orduan, Hor da. Bai, ezakit lehendabizi egiten duen erasoa edo zuk eteten duzun. Zut, mozten duzula erasoa, bai. Jakiteko zeinik egiten duen lehenengo, inbar da agility. Vale. Orduan... Bata bestearen kontra bota eta... Vale, erki, eskerrik asko. Vale. Zergatik bota ditu. Bost, orduan ni naiz aurrena. Erasoan. Eta egiten dizut eraso. Zergatik ez du hartu. Epe.
Zergatik ez dut. Jo, botatzen dizut gainean eta... Zahartzen da bai, Bost. Ba, ez ez. Utxe egiten du. Orain zure txanda da. Orain desagertu da. Bai. Bai. Jo, ba, nik... Ez errukitu. Ja, combat trackerretik. Onda. Bai. Ez ba, bai. Badago. Vale. Ba, egin erasoa. Vale, Bai. ba, venga. Utxe egiten du. Orain, ba, Fistanen... Norena da? Nori hori otxoa. Gizotxoa. Bai. Vale, pues urbiltzen zaio. Eta... Bostekoarekin, gehi hiru, bai, ematen dio. Vale. Ez dio asmatzen. Bueno, robotak ja egin du bere txanda salto egin duenean. Fistanek. Vale, nik... Gehi hiru. Bai, eraso bortitz bat egingo diot. Orduan gehi bost. Vale, Osea, xaurena kontatuko dit automatikoki. vale, orduan gehi... Gehi lau. Gehi bi. Eraso bortitza egiten diot. Bai. Eta, venga, akaba ezatu. Eta eraso bortitza denez, gehi birekin. Gehi birekin. Ea, behinkoz, bakean mozten digute. Bai, justo. Justo. Bueno, vale, ba... Kontatu nola txikitzen duzun. Bueno, nik ja hartu eta teknika ikasi dut besteekin. Bata besteen atzetik ikusi dut teknika honena hauei oso gogor ematea dela. Orduan, ezpata bizkarraren gainetik atxata erdibitu egin dut. Goitik bere emanez nire gorroto guztiarekin. Ederki. Ba, hortxe akabatu dituzue errobotak, eta bai, haien olio gorrixka hori isuri eginda, zoruan, sabaian, zulo bat, zulo beltza, baina ikusten duzuen nola zulo beltz hori beste xafla batek estaltzen duen. Xafla hori ez da beste xafla bat, baizik eta goiko sabaia iritsi zarete arenara. Ireki dira ateak. Eta han ez dago mugimendurik. Han aurrean baduzue ordea zal astarren aretora igotzen den beste igogailua.